Azaltzeko 1972an Munitzen zer gertatu zen, 30 urte egingo ditut atzera, eta 1931an kokatuko naiz. Hor dakizuenez, apirilak 14 batez, Espainiak Bigarren Errepublika aldarrikatu zuen, eta Bigarren Errepublika aldarrikatzearekin batea, beste alderdi politikoak legeztatu zituzten, eta hemen abertzaletasunaren erreferenteia bakarra edo gutxienez garrantzitsuena zen PNV edo EAJ legeztatu zuten. Honekin batera nolabaiteko ilusio garai bat edo piztu zen Euskaldunon artean, loraldi bat bai abertzaletasunarena esan genezake neurri batean, garai hortakoa da adibidez lehenengo aberri eguna, 1932koa, baina ilusio guzti horiek berehala ikusiko zen ez zutela fundamendu handirik, ze Espainiar errepublikar baino lehenago Espainiar dira eta nazionalistak gurekiko, eta ilusio hori zapuzten saiatu ziren eta lortu ere bai ez. Hor bada liburu bat Jose Antonio Aguirreren 1930-35, Entre la libertad y la revolución izena duna, eta nahiko ondo azaltze du garai hartan emantzian gertakari danak ez, zantzan garai bat, gezurraz, trikimailuz, jositako garai bat, parlamentu eta erakunde ezberdinetan behin eta berri zagarra josi duten, izan zen ere bai garai bat atxilotziak, debekuak, isunak, kartzelaldiak, torturak ere askotan gertatu ziren, eta kontuak horrela, EAJaren helburu berehalako bezala izendatuta zegoen autonomi estatutu bateratua Euskal Herria osorako lortzea, behin eta berriro atzeratuz joan ziren, ez? Eta horrela, 1931tik 1936an altxamendu fascista eman arte pasazian 5 urte eta piku horietan, behin eta berriz atzeratuz joan ziren eta ez zuten inolako interesik erakusten autonomi estatut hori aprobatzeko. Baina, esan dugun bezala, 1936an altxamendu fascista bat gertatzen da, Afrikan duena sorburu, eta hemen, Iruñan bertan, Bola Generalaren tropak altxatzen direnean, Errepublikako gobernuak ikusten du berehala, premia handia duela nolabaiteko frente bat edo antolatzeko, bestela Madrilerako bidean ez zutelako denborarik izango Madrileko defentsa prestatzen, eta Bola Generalaren tropak inolako arazorik gabe iritsiko zirelako ara. Eta 5 urte luzetan, behin eta berriz traban bitartez eta lortu ezin izan zen autonomia estatutu hori, 3 hilabete eskasian korrika eta presaka onartu, eta hola 1936ko urrian, Jose Antonio Aguirre lehendakari izan zuen, lehenengo Eusko Jaurlaritzari izendatu zuten. Izatez, edo teorian botere subordinatu bat izan behar zuenak, gerraren ondorioz, erabateko botere subirano bat ekarri zuen, ze praktikan Jose Antonio Agirrek zuzendu zuen gobernura estatu baten gobernu izan zen, dokumentaraian bertan ere jasotzea ideia hori. Hasiera hartan izan zen nolabaiteko esperantza bat, mendebaldeko potentziek Francoren diktaduraren aurka zerbait egin zezaketenaren esperantza, baina denborarekin ikusi zen hori ez zela gertatuko. Bigarren Mundu Gerra amaitu ostean batez ere, Francoren diktadura arrisku bat izatetik nolabaiteko aliatu posible bat izatera pasatzen da, Sobietar Batasunaren aurkako gerra batzean edo fronte horretan, eta beraz frankismoa erabat instalatuta dagoelaren ideia erabat zabalduta zegoenean, 1972an, ondoren Europar Batasuna, gaurrengo Europar Batasuna denaren hastapenetako mugimendu bat edo aprobetxatuaz, teorian behintzat Francoren erregimenaren aurka zeuden Espainiar guztiek biltzar bat egin zuten, kongresura aprobetxatuaz, eta bertan izan ziren baita ere Kataluniar eta Euskal Delegazioan ordezkari batzuk. Batzuk erbestean zegoen eta gobernutik ezer gutxi zuen haren ordezkari bezala, eta beste gutxi batzuk hemendik bertatik pasaporte faltsu egin eta altzuten bezala joandakoak, eta bideoan jasotzen dana hain zuzen jende honek, bertatik joandako jende honek han egin zuen salaketa, han sinatu
ustez behintzat gure gobernua zenak sinatu zuen dokumentu baten inguruan. Dokumentu hauen dakat, baina ez daka garrantzia bere bizikoik, nahi maduzuek irakurriko dut. Dokumentalak egin nahi duelako hain zuzen ez lan historiko bat, baizik eta hanek esan duen bezala, arrezkero gutxienez gaurdaino iritsian gabezia bat ez salatu, herri honek politikari heltzeko duen gabezia bat salatzeko helburua duela. Beraz, dokumentalak gaurkotasuneko dokumental bat dela esan dezake. Eta besterik gara, dokumentala ikusiko dugu eta ondoren basu gutxan izango.